2018an gaude. Emakumeok gizartean gaude. Zientzilariak, abeslariak, katedradunak, artistak edo eliteko kirolariak, besteak beste. Baina erdiak izanda ez gara benetan erdiak. Esate baterako, 585 Nobel saridunetik, 48 besterik ez dira emakumeak. Goi kargudunen kasuan? Europan 123 emakumeak dira. Eta 77 gizonak. Politika arloan, proportzioan, legebiltzarkideen artean, 27% emakumeak dira. Eta 73% gizonak. Munduko estatu buruen artean, 9% besterik ez dira emakumeak. Estatu mailan emakume gehiago graduatzen garen arren, katedradunen 20% gara bakarrik emakumeak. Gipuzkoan, lan berdina eginez, 25% gutxiago irabazten dugu. Gure denboraren 61% gehiago eskaintzen diegu familia eta etxeko ardurei. Pentsioetan ere, 34% gutxiago kobratzen dugu. 2018an gaude. Gizarte honen parte bat gara. Zehazki erdiak gara. Baina ez gara benetan erdiak. Ez da pertzepzio kontua. Bistakoa da. Datuak, errealitatea, ukaezina da. Baina ez da aldaezina. Europan desberdintasun txikiena duen lurraldetako bat izan nahi badugu, has gaitezen desberdintasuna agerian uzten. Gurekin bat egin nahi. Gurekin bat egin nahi. Gurekin bat egin nahi.